prest gaude ontako, badakigu lana handia segundo gutxi batzutan erabakiko dela, baina bueno, hortako prestatuta gaude eta ia esan nik uste dute sasoi honean nagola eta sasoi honean itxiko naizela. Sumatzen da urte olimpikoan ba, jendeak oso serio hartzen dula eta orokorrean ikusi dut maila oso altua eta iruditzen zaite Tokioko lehiaketa izango dela oso oso maila altua. Gertatu daiteke edozer gauza, hori garbi dago, baina gero badakizu fuerteak zeintzu diren eta horiek aurrean egongo direla segurua. Helburua behintzat edo nahia behintzat da dominetan egotea. Ni badakite hor egoteko maila badudala, oso kontzientzia naiz aldi berean oso zaila izango dela. Lehiak eta oso gorra delako eta maila oso altua izango delako, baina ni badakit nire maila eman ezkero burruka hortan egongo naizela eta hori da. Batez ere hori da helburua, ez nire maila ematea. Nire maila ematen badu dakit burruka behintzat egongo naizela eta emaitza lortzen badu, ba. Bueno, hobeto, noski. Ja, laugarrena dira eta badakat eskarmentu hori, badakit zer den olako proba batean parte hartzea eta urduritasun hori kudeatzeko, ba, nik uste dut lagunduko dira. Joko Olimpikoak hor hain gertu izan da eta urte betez atzeratu izanak, ba, bueno, ekarri ditu horiek eta nik uste dut, ba, denok orokorrean gaudela, ba, gogokin olako ekitaldi batean parte hartzeko. Thank you.